Bueno, dakizuenez, bueno, hasteko eta behin mi esker ona hurbildu izanagatik. Dakizuenez, bueno, maiatzaren bataren inguruko irakurketa zuen ganatzeko dei egin dizuegu. Eta maiatzaren bataren kariaz, izango diren mobilizazio ezberdinetan, zehazki, LAB sindikatuak deitu dituen mobilizazioetan parte hartzera deitzeko. Beste zer baino lehen, maiatzaren bat hau kokatzen den nolabait testu inguruaz. Hitz egin nahi dut. Testu inguru hori markatuta dator nagusiki gauza bategatik, eta da sistema kapitalistaren nolabait askotariko krisi horregatik, ezaguna dena. Gauza jakina da indarrean den sistema hori, planeta osoan nagusi den sistema hori, esan bezala askotariko krisi bat eragiten ari dela. Krisi sozioekonomiko bat, pobren eta aberatsen arteko aldea gero eta gehiago handitzen ari dena, baita ere lan eta bizi baldintzen beraien prekarizazioaren nolabait edapena eragiten ari dela. Sistema kapitalista hori eragiten ari da ere krisi ekologiko bat. Gaur da eguna, non kapitalismoa planeta beraren, nahiz giza espezia beraren biziraupena arriskuan jartzen ari den, eta hala gogorarazten ari zaizkigu gaurko egunean ere, ehunka milaka gazte, ez, Europako estatu eta hiriburu ezberdinetako kaleetan. Gaur da eguna kapitalismoa zaintzaren krisi bat ere eragiten ari den, hori da azken aldi luze hontan mugimendu feministak ahotan duen aldarrikapen eta salaketetako bat. Krisi geopolitiko bat ere eragiten ari da sistema hori, gero eta handiagoak eta maizagoak dira nolabait gerra hotsak munduaren luze zabalean, eta gaur da eguna non ez dagoen baztertzerik, alderantziz, zoritxarrez, non arriskoa egon badagoen holokausto nuklear edo konflagrazio nuklear baterako. Eta sistema hori eragiten ari da ere krisi demografiko bat. Egunero ikusten ditugu ere, telebistaz, nolabait milioika errefuxatuen eta fortxatutako desplazatuen drama hori. Krisi sistemiko horren aurrean, gainera, nolabait kapitalismoa, kapitalismo gehiagorekin erantzuten ari da. Alegia, sistemak berak eragiten duen haserrearen eta ondoezaren edo ezinegonaren aurrean, sistemak nolabait kapitalismo gehiagorekin erantzun asmo du. Herrien, langileen eta sektoreen zapalkuntzaren, barkatu, herrien, langileen, herri sektoreen eta emakumeen zapalkuntza areagotuz eta eskuin muturaren aldeko apustu argia eginez. Termino horietan ulertu beharra dago ere Espainiar estatuan ematen ari den involuzio hirukoitza. Involuzio hirukoitz bati buruz hitz egin beharra dagoelako. Involuzio soziala, involuzio patriarkala, erreakzio ikaragarri bat ematen eta altxatzen ari delako emakumeen ahalduntzearen eta feminismoaren nolabait kontra, eta azkenik involuzio nazionala, ez? Espainiar estatuan, aspaldi hontan, badoaz eliteak, badoaz estatuko botereak, bai Kataluniaren, bai Euskal Herriaren, bai estatuko gainontzeko herrien kasuan, berez mugatua den, berez nolabait baldintzapekoa denez, gure burujabetza maila hori, gure autogobernu hori, are gehiago murriztera eta birzentralizatzera, ez? Hori da, gutxi asko, maiatzaren bat honen testu inguruan. Hemengo neoliberalek, hemen, Euskal Herrian, esaten digute oasi batean bizi garela. Askotan entzun izan dugu hori. Baina guk ukatu egiten dugu ideia hori, errotik ukatzen dugu. Azken batean, ustezko oasi honetan, aberatsen eta pobren arteko aldea, gero eta handiagoa delako. Hemen eta orain, Euskal Herrian, 400.000 persona inguru bizi delako pobrezia eta bazterkeria arriskuak jota. Hemen eta orain ustezko oasi horretan, 5 urte eskaseko epean, 1000tik gora etxegabetze egin dira. 1000tik gora familia utzi dira kalean. Hemen eta orain ustezko oasi horretan, gazteek bi aukera baino ez daukate, edo miseriazko soldatak onartu edo erbestera joan. Kasu gehienetan hor ere bai miseriazko soldatak kobratzeko. Eta azkenik ustezko oasi horretan indarkeria matxistak azken 15 urteetan 100 emakume eta 18 barkatu aur hil egin ditu. Gauzak horrela eta horiek horrela sortu
alternatiba, nolabait erradikal eta integral baten beharrean berresten da. Berresten gara sozialismoaren aldeko nolabait borrokaren beharrean. Kapitalismoaren baitan ez dagoelako, eta ozen esaten dugu, etorkizunik, ez herrientzat, ez eta langile eta herri sektoreentzat ere. Kapitalismoa, sistema hau, intrintxekoki delako injustoa. Horren bestez, berresten gara, esaten nuen bezala, alternatiba erradikal eta integral baten ezinbestekotasunean. Bai hemen, Euskal Herrian, bai eta munduan ere. Alternatiba bat, ekonomia jendartearen zerbitzura jarriko duena, eta ez alderantziz gaur egun gertatzen den bezala. Alternatiba bat, erabakimena jendartearen esku jarriko duena, eta ez elite finantzieroen esku, orain gertatzen den bezala. Alternatiba bat, amalurra errespetatu eta bizitza azken batean erdigunean jarriko duena, eta ez bai bata bai bestea suntxitu, orain gertatzen den bezala. Jakin badakigu, ereduak ez direla inportagarriak. Guk gure eredu propioa behar dugu. Gure sozialismo eredu propioa eraiki behar dugu. Bertako, hemengo, baldintzetara egokitua. Eta alternatiba horren eraikuntza, sozialismo eredu horren eraikuntza, herri gisako gure burujabetzaren berreskurapenetik pasatzen da. Herri gisa, nolabait, burujabe izatea lortzetik pasatzen da edo hasten da. Errepublika propio bat, estatu propio bat eraikitzetik. Ez dagoelako eraldaketa sozialik burujabetzarik gabe. Ez dagoelako eraldaketa sozialerako prozesu bat, prozesu eraldatzaile bat jorratzerik Espainiar estatuaren baitan eta menpe jarraitzen dugun bitartean. Burujabetza erabakitzeko eskubidea azken batean ez da edo ez delako afera identitario bat, bakarren batzuei batzuetan entzun izan diegun bezala. Burujabetza erabakitzeko eskubidea afera zeharo materiala da. Azken batean, burujabetza edo erabakitzeko eskubidea da lan baldintzak hemen erabaki alizatea, bertako indarrarremanen arabera, eta ez Espainiar estatuko indarrarremanen arabera. Burujabetza erabakitzeko eskubidea da hemen pentsio sistema propio, publiko eta duin bat eraiki alizatea. Erabakitzeko eskubidea, osea burujabetza, bada ere kalitatezko demokrazia bat eraiki ahal izatea. Gizon eta emakumeen arteko parekidetasun osoa erdietsi ahal izatea. Azken batean, burujabetza erabakitzeko eskubidea da hemen eredu sozial eta ekonomiko justu bat eraiki ahal izatea. Horretarako, bai alternatiba horren eraikuntzarako, bai estatu propio bat erdiesteko, Euskal Errepublika bat eraikitzeko, lehen, orain eta bihar, antolakuntza eta borroka dira gakoa edo giltzarria. Jendartearen aktibazioa, mobilizazioa, antolakuntza eta borroka. Zentzu hortan, badugu oinarririk munduaren luze zabalean ez bezala, edo beste toki askotan ez bezala, Euskal Herrian erreakzio aurrerakoi bat ematen ari delako, aipatu dugun krisi testu inguru horretan, edo krisi horren aurrean. Azken bi urteetan ikusi ditugu, emakumeak milaka eta milaka kalera ateratzen. Ikusi ditugu pensionistak ere kalera ateratzen. Gazteak, Altsasuko auzia zela eta oinarrizkoena aldarrikatzen, demokrazia, justizia, justu bat aldarrikatzen. Eta ikusi dugu ere, jende oholde bat, burujabetza erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen. Esan bezala Euskal Herrian ematen ari da erreakzio aurrerakoi bat, krisi testuinguru horren aurrean. Altxatzen ari da olatu bat feminista, ekologista, subiranista, independentista, ezkertiarra. Eta olatu horrek, esan bezala, askoz baldintza hobeagoetan jartzen du gure herrian, aipatu testuinguru horretan, autoritarismoaren gorakadari aurre egiteko, eta alternatiba baten eraikuntzan aurrera egiteko. Zentzu hortan, erronka bikoitza daukagu, orain eta hemen. Batetik, autoritarismoari, Espainiar estatuan trifatxitoak ordezkatzen duen fasistizazio horri aurre egitea. Eta bestetik, burujabetza erdiestea. Herri gisa, gure burujabetza nolabait lortzea edo konkistatzea. Horretarako bi hitzordu nagusi ditugu datozen egunetan.
lehena, apirilaren 28an, igandean, beraz, EH Bildu, bozkatzea, ezkerreko independentismoa delako, askotan esan dugun bezala, giltzarria, gakoa, bai trifatxitoari, aurre egiteko, bai kasuan, soeren balizko gobernu batek gutxi asko gauza bera egin dezan nolabait galarazteko, eta bai gure burujabetzaren bidean nolabait urrats atzera ezinak egiteko. Horra lehen itzordua. Eta bigarrena, datorren asteazkenean, maiatzaren lehenean beraz, antolatuta daude eta deituta dauden langile nolabait mobilizazioetan parte hartzea. Zehazki, lab sindikatuak deituriko mobilizazioetan parte hartzea. Bai baterako, zein besterako, dei egiten diogu, aipatu dudan, olatu horri, olatu feminista, independentista, ezkertiar horri, bi horietan ere parte har dezan.